gaueko 9 pasatu direnean minutu bat diren honetan, Realak eta Zeltak anoetan jokatu duten eSports Ligako bigarren jardunaldiko 3. norgehiagokaren analisia egingo dugu. Gaur Reala eta Zelta izan dira nor baino nor gehiago anoetan, eta azkenerako norgehiagoka bana amaitu da. Ander Barrenetxeak egin du Realaren aldetik gola, aldiz Oskar Mingezak berdindu du Zeltaren aldetik. Baldekada bat urrotz, jaso du gaurkoan ere Realak lehengo astean Gironaren aurka bezala, eta partidaren analisiarekin hasi aurretik 11koak errepasatuko ditugu. Realak aldaketa bakarra egin du, Alex Remiro izan da ATP-an, Amari Traore izan da eskuinagaletik, Aien Muñoz ezker regaletik. Aienen inguruan ere esan behar dugu lehenengo zatian oso parte hartzaile egon dela bai erasoan eta bai atzealdean, baina batez ere erasoan batzuetan barrene egalean egoterakoan gero berak ere barneraka sartzeko joera izan duela, ez? Eta horrek alde horretatikan sakontasuna ere eman dio tarteka Realari. Lenorman eta Zubeldia izan dira atzealdearen erdialdean, Zubimendi, Brais eta Turrientes zelai erdian 3ko lerroan, gaurkoan beste behin ere Imanol Alguazilek Beña Turrientesen aldeko apustua egin du, eta goian aldaketa bakarra Ander Barrenetxeak jokatu du gaur Mikel Oyarzabalen ordez ezkerraldetik, Takekuok eskuinaldetik eta Carlos Fernández izan da goiko puntan. Zeltak aldiz 2 aldaketa egin ditu, Rafa Benitezek lehengoan gogoratuko dugu Real alde batetik Gironaren aurka berdintzetik zetorrela, bana aldiz Zeltak Osasunaren aurka galdu egin zuen, huts eta 2ko emaitzarekin, eta horregatik gaurkoan Rafa Benitezek 2 aldaketa egin ditu. Iban Bilarri izan da ATP-an, Oskar Mingeza eskuinagaletik, Manu Sánchez ezkerregaletik. Manu Sánchez izan da aldaketetako bat, lehengoan Franco Txerbik jokatu baitzuen egal honetan, gaurkoan ordezko moduan atera da jokalari argentinarra. Núñez eta Starfelt izan dira atzealdearen erdialdean, beste aldaketa bat izan da Starfelt, lehengoan Josep Aiduk jokatu zuen, gaurkoan Aidu bigarren zatian irten da, eta esan dut 2 baina 3 aldaketa egin ditu. Gero 4ko lerroa Sotelo eta Beltran izan dira barnek aldetik, baina egia da Beltranek erasorako joera baino gehiago atzealderako joera izan duela gehiago. Bamba izan da ezker aldetik erasoan, De la Torre eskuinaldetik, eta De la Torre gaurkoan Carlas Pérezen ordez atera da, eta goian aldaketarizkez Larsen eta Jago Aspas izan dira goiko punta horretan. Lehen zatian esan behar dugu Reala oso ongi irten dela, oso ongi irten da, gainera jokoa proposatuz, baloia galtzen zuenean ere presioa eginez, eta horren ondorioz esan beharra dago Zeltari ez diola bere jokoa egiten utzi, ez da, lehengoan ikusi genuen Zelta Osasunaren aurka atzetikan ateratzeko proposamen horrekin, gaurkoan ordea Realak ez dio horrelakorik utzi inondik inora ere, eta hori noski Realaren meritua izan da. Ikustekoa zen nola Iban Bilarrek ateko sakea atera behar zuenean, area barruan sartzen ziren Mingeza eta Starfelt, baina ezin zien paserik egin, izan ere segituan zituen Realeko 3 aurrelariak, bai Barrenetxea, bai Takekubo, bai Carlos Fernández presioan, eta horren ondorioz luze jokarazi dio Realak, eta alde horretatik ongi aritu da Imanol Alguazilen taldea. Lehen aukera ordea, naiz eta Reala oso ongi sartu den norgehiagokan, Zeltak izan du, izan ere Hugo Sotelok areazkan potikan jaurtik eta nahiko ahul bat egin du, kalitate gehiagokoa indartsua baina zutoinera joan zaio, eta hor Reala jada lehenengo sustoa edo jaso du. Gero hortikan aurrera Reala ere ez dakikildu eta erasoan jarraitu du, esan dugun bezala, gainera Realaren erasoak nahiko anarkikoak izan dira gaurko honetan, batez ere lehenengo zatian, izan ere Haienek hor esan dugu nola Haien tarteka barneraka sartzen zen, Barrenetxeak kanpokaldetikan erosoago edukitzeko, eta gero Haienen barnekaldetikan Barrenetxeak baloia jasotzen zuenean jasotzeko, eta horrela Zeltako atzealdea despistatzeko, eta esan lehenengo zatian Barrenetxeak Mingeza nahiko ongi dominatu du, Mingeza oso deseroso ibili da Ander Barrenetxearekin lehenengo zati horretan, eta
22. minutuan iritsi zaio Realari lehenengo saria. Take Kuboren inguruan zer esan, Realeko jokalari onena dela, une honetan zalantza izpiri gabe, inongo zalantza izpiri gabe, dena egiten du ongi, abiadura dauka, motoa hartzen duenean ez dago geldituko duenik, gainera barneraka sartzerakoan sekulako gaitasuna dauka, gero areaz kanpotikan ere jaurtitzean oso ongi jaurtitzen du efektuarekin zein indarrarekin, benetan Take Kubo oso jokalari osatua da, eta gaurkoan bere oinetatik etorri da lehen gola, baina berak pasea egin du, izan ere sekulako erdirak eta egin dio Ander Barrenetxeari, eta Zeltako atzealdea erabat despistatuta harrapatu du, denak Carlos Fernández zegoen aldera joan dira, eta hortxe geratu da bakarrik Ander Barrenetxea eta Maixuki aurrelari petoenaren antzera Donostiarrak Reala aurretik ipini du. Hortikan aurrera Reala ere ongi garatu du Norgehiagoka Realak hortikan aurrera, baina behar bada beste erritmo bat falta izan zaio eta beste bigarren gol baten bila joatea, ezta? Lehen zatian oso nagusi izan da, Zelta oso deseroso ikusi dugu, egia esan Zeltak lehenengo zatian bere gandik espero zena eta gaurkoan ikusi dudana egia esan oso desberdinak izan dira, ez? Egia da Realak ez diola utzi, baina orokorrean oraindik ere kalitate dezente falta zaio Rafa Benitezen taldeari, eta nik uste oraindik ere merkatua ixteke dagoen honetan Rafa Benitezen taldeak beste errefortzuren bat edo beste ekarri beharko lukeela, ez dakit plantilla itxita edukiko duten edo ez, baina kontu gaur ikusi dudana pixka bat horixe izan da. Eta 45. minutuan 5 minutu luzatu ditu izan ere ikeragarrizko beroa egiten zuen anoetan, sekulakoa zen egiten zuen anoetan egiten zuen beroa, eta Brais Mendezek zutoinera bidali du, Hugo Soteloren oso antzeko jokaldi bat izan da egia esan, eta zutoinera bidali du, eta ondorioz bat eta hutsekoarekin joan gara atxeden aldira. Bigarren zatian gainera Rafa Benitezek zuzenean aldaketa bat egin du, eta Josef Aidu sartu du Hugo Sotelo kentzeko, eta hor bai pixka bat horrek harritu egin nau, ez? Azkenean Hugo Sotelo erasoan asko ematen ari zitzaion jokalari bat zen, gainera Zeltak gola behar zuen, izan ere Reala irabazten ari zen, baina kontu Sotelo kendu du, eta gainera Fran Beltran ere pixka bat atzeratu egin du, beraz nahiko joko atzerako jagoa egin du Zeltak bigarren zati horretan batez ere, eta Realak hori ez du bat ere baliatu egia esan, oso kamutz ibili da, bigarren zatian ez du aukerarik sortu, nik uste hor zerbait aldatu beharra dagoela, bigarren zati oso eskasa egin du Realak, eta hor gero aldaketak etorri direnean, esan dugu hau lehenengoa, baina gero hortikan aurrera egia da Realak presionatzen zuen, dominatzen zuen, baina ezin zuen aukerarik sortu, eta zuk aukerarik sortzen ez baldin baduzu lehenengo mailan, zuk norgehiagokak ixtera joan behartzara, ez bat eta hutsekoa mantentzera. Lehengo urtean behar bada tarteka ongi atera zitzaion hori Realari, baina urtengoan gaurko honetan eta Gironaren aurka behintzat ez zaio bat ere ongi atera, eta hori zuzendu beharreko gauza bada, eta hori Imanol Alguazile badaki, gainera gaurkoan prentsaurrekoan ere hori aipatu du, eta zalantzari gabe hori da zuzendu beharreko gauzetako bat Realaren aldetik. Gero Barrenetxea eta Carlos Fernández kendu ditu, bi hauen norgehiagokak, Ander Barrenetxea esan dugu, golegilea gaur, horrez gain diferentzia handia markatu dituena, eta nik uste hemen hasi dela pixka bat Reala norgehiagoka galtzen izan ere, Mikel Oyarzabal oraindik ere ez dago maila honetan euneko lehiatzeko, behar bada norgehiagoka bat itxita dagoenean 5 minutu edo eman diezaizkiokezu, baina oraingoz nik uste Mikel Oyarzabal ez dagoela maila honetan jokatzeko, eta hemen hasi da nik uste norgehiagoka lehenik eta behin Imanol bera galtzen, ez? Azkenean Ander Barrenetxea partida ona egiten ari zen, egia da pixka bat bigarren zati horretan itzali egin dela Donostiarra, baina orokorrean partida ona egiten ari zen, diferentzia markatzen ari zen, Zeltako atzealdeari burua uste handiak sortzen, baina kontu Imanolek ez du horrela ikusi, eta gero nik uste da mutu egin dela. Eta gero Umar Sadik atera du Carlosen ordez, Carlosi oraindik ere konfiantza hori falta zaio, gaurkoan saiatu da, presionatzen du, gogoak badituela ikusten da, baina beste zerbait behar da lehen mailan aurrelari izateko, eta nik uste Carlos Fernández oraindik ere ez dagoela horretarako mailan, ezta?
Gero, hortikan aurrera Zeltaren aukera batzuk ere etorri dira, Aspasek jaurti duen falta jaurtiketa bat, eta esan Remirorengatik izan ez balitz, Remirok izan ere lau jaurtiketa atera ditu bigarren zatian, lau. Lehenengoa zatian Soteloren aukera hori izan da esan duguna, baina bigarren zatian lau aukera atera ditu, eta pentsa, lau aukera atera behar baldin baditu, Remirok hor arazo handi bat dagoela ikusten da, eta gainera bat ere proposatzen entzuen Zelta baten aurka, ez horrek esan nahi du Zelta oso eroso zebilela, eta Reala berriz galduta edo ez proposatu nahian edo beldurrez, ez dakit ze gertatu den hor, kontua kontu horixe, eta gero Sadik atera denean, Sadiki ere oraindik ikusten da erritmoa falta zaiola, ez? Bai, areaz kanpotikan saiatzen da, baloi batzuk babesten ditu, baina bere lekua arean dago, Sadiken lekua arean dago, Sadik fitxatu zen golak sartzeko arean, deabrukeriak egiteko, eta ez areaz kanpotikan bai eman diezaioke taldeari, noski gero Kubo, Brais eta hauek jokatzeko daudenean horiei paseak eta horiekin estaldurak eta egiteko ongi, baina berez arean egon beharko lukeen jokalari bat zen, eta ez du funtzio hori bete gaurko honetan. Gero Alex Sola atera da, Traoreren ordez hemen ere beste hankazulo ikeragarri bat etorri da, izan ere hemen 5-4 bateko sistemarekin jada hemen akabatu egin da Reala. 5 atzelari sartu ditu, ez da posible Realaren mailako talde batek 5 atzelarirekin amaitzea, ez da posible. Azkenerako Patxeko, Zubeldia eta Lenorman izan dira hiru erdiko atzelariak, eta hegaletan lagundu diete alde batetik Haienek eta beste aldetik Alex Solak, eta ez da posible Realak hain joko atzerakoia egitea, bat eta gutxi irabazten ari denean eta beste gol bat sartzera joan behar denean. Horrez gain, Take Kubo ere kendu du, behar bada bigarren zatian itzali egin da, lehen zatian deabrukeri ikeragarriak egin ditu, eta bera izan da taldeko jokalari honena, esan dugun bezala, baina gero hortikan aurrera jaera bat itzali egin da Reala, gero Zelta beste aldaketa batzuk egin ditu, baina hauek ere ez dute asko eman. Manu Sánchez kendu du eta Dotor sartu, jada erasora joan beharra zeukan Zeltak, Txerbi sartu du Dela Torreren ordez, Larsen ordez Miguel Rodríguez eta Aspasen ordez Suedeber, hau azken minutuan, eta jada 84. minutuan, 7 luzatu dituenean, korner batean ja abisu asko ematen ari zen Zelta, eta gola egin du Benitezen taldeak, eta honen bestez Reala horrera bat akabatu egin du. Porrotaren zaporea daukan berdinketa, beste puntu bat bai, baina 3 puntuak behar ziren gaurkoan, 3 puntua funtsezkoa ziren, ez ditu lortu Realak, hurrengo norgehiagoka Kanaria handietan izango du, beraz, Realak bat, Barrenetxearen gola, Zeltak bat, Minguezaren gola, hauxe izan da, esan beharreko guztia, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur!